Kaixo lagunok, gaur magia truko bat egingo dizuet. Barajito deitzen da. Horretarako bolondres bat behar dut. Zu. Lehenengo kartak ondo nostu behar ditugu. Orain hauetatik karta bat aukeratu eta hartu mesedez. Zuk ondo gogoratu eta kamerari erakutsi. Orain hauetatik nahi duzun tokian sartu. Eta zure karta hau da. Bai. Kaixo lagunok, gaur zutabeak eta filak magia trukoa egingo dizuegu. Bolondres bat behar dut. Zu. Orain karta mahai gainean jarriko ditugu. Orain esan behar didazu zein filetan da. Orain esan behar didazu zein filetan dagoen zure karta. Lehenengoan. Orain berriro mahai gainean jarriko ditut. Eta esan behar didazu zein zutabetan dagoen. Bigarrenean. Zure karta asmatuko dut. Hau da zure karta? Bai. Kaixo lagunok, gaur baraja magikoa trukoa egingo dizuet. Horretarako bolondres bat behar dut. Zuk. Hartu karta bat. Memorizatu eta kamerari du. Hemen sartu. Hau zen zure karta. Kaixo, ni Marka naiz eta gaur magia multzoak izeneko truko magikoa egingo dizuet. Truko hau egin ahal izateko 21 karta behar dira, baita bolondres bat ere. Zu! Orain kartak 3 multzotan jarriko ditut eta aukeratu eta gogoratu beharko duzu. Hasiko naiz. Non dago zure karta? Lehenengo multzoan.